eko berri saioan, esango dizuegu zen olako gauza egin ditzakegun gabon hauek jasangarriagoak izateko, gabonetako ilusioa galdu gabe. Hemen ditugu prestatu ditugun aholku batzuk. Erosi, erabilgarriak diren gauzak, herriko dendetan, egurrezko jostailuak eta esperientziak. Hau ez denez erraza aurkitu ditugun denda batzuk erakutsiko dizkizuegu. Hemen dugu The Zoo Life denda. Honetan, erosi alditugu erabilera bakarreko plastikoak saihesteko gauza asko. Adibidez, botilak, motzilak eta kosmetika solidoa. Beste denda bat Be Clementine da. Honetan, erosi alditugu kosmetika organikoa eta makillaje organikoa eta naturala. Bere burua zaintzea gustatzen zaienentzat. Eta amaitzeko, Sin Plastiko webgunean gure umeentzat eros ditzakegun gauzak aurki ditzakegu. Adibidez, plastikorik gabeko jostailuak. Kontatu dizueguna interesgarria izatea espero dugu. Besterik gabe, hurrengo eko berrira arte. Zorionak eta urte berri on.